sanitaria. Me parece todo muy bien, pero bueno, habría que hacer bastantes mejoras. Hay muchas barreras arquitectónicas en este barrio. Bizitza guztiak alian eta adin desberdinetako ibiltzi zian. Eta esan oroitzapenak eta oso zonak, eta gaur egun da baita hemen bizi izan dugunean jendiakin eta harremana da baita gotikan ona jarraitzen dugu. Betiko harremana. Joseba Almazabar naiz. 50 urtetan hemen bizi izan duena naiz. 54 ditu, baina inauguratu zenetik hemen bizi izan duena naiz. Eta orain dela 4 urte hasi ginen pentsatzen nolabait ere bazkariren bat edo antolatzea auzotarrekin eta orain dela 3 urte, orain dela 3 urte antolatu genuen lehenengo bazkaria eta auzoko 300 pertsona bildu ginen, orain dela beste 2 urte genuen hurrengo eta aurten egin dugu azkena eta gaurko egunarekin eman ziren giltzak. Gaur dira 50 urte, giltzak eman zirela. Eta gaur liburuxka bat banatu da eta plaka bat inauguratu da, baita ere datorren astean bazkaltzera etorri zienei banatuko diegu DVD bat, 3 bazkarietako argazkiekin, eta hori ere familia horientzako izango da. 100 familia edo etorri ziren bazkaltzea, denetara 300 pertsona, baina gutxi gora bera 100 familia. Hor, bazkaria etxatu duzut, hor, bazkarian jendeak etxatzen, hemen beste segida izan behar dugunek, bazkarik joan behar behar, eta zer aurreatu aliteke? Etzin dut ezer esan ez dakitelako. Guk berez hasi ginen, Ana Ungitorri Tabernako eta ni hasi ginen antolatu nahian, eta esan genuen, behintzat 50 urte muga bete arte, haituko ginela lanean, eta hortik aurrera, berez ez genuela jarraituko. Ze gertatuko dan, ez dakit. Agian, badakit bazkari egunean zenbaitek haitu zirela esan, jarraitu behar dugu antolatzen, da ez da gizarra baizer, baina ez dakigu, ziur ez dakigu. Antolatzen bezala, pentsatzen, satisfazioak gaur arte iritsi zeatela ikusita, zenbat ekitaldi egin dian, da, beti izaten da pozgarria, ez? Denbora pixka bat inbertitu behar duzu, baina gustora. Ikusten genuen jendea oso gustora etortzen zela bazkaira, egun politia pasatzen genuela, eta aurten baita ere udalari eskerrak eman behar dizkiogu, karpa bat jarri genuen bazkaltzeko, eta grazik jarri genuen, larun baten izugarrizko urpila bota zituen, igandean ez, baina ondo egon zen, eta hor udala oso ondo bortatu da, agian izango da baita ere alkatea auzokoa delako, baina eta baita ere liburuxka eta plaka, eta nik uste udalari ere eskarrak eman zizkiola, zenbait gauza egin dituelako eta ordaindu dituelako.